Kaixo Ikern eta Eider, justu manifestazio antxe bukatu da. Zumea plazatik atera, goiko plazaino joan, bueltan. Goizaldean izan dira txolokotak, zuen utilagunenak, zango zabete. Oen pixka bat egia, pixka laino batean bezala, baina, itxuiten, pixka ez dakigu ezer, eta ez dakigu noiz pasoko dian, ez dakigu ez daude seigarrengo instrukzioan, eta orduan badirudi instrukzio horretan protokoloak eta ez dituztela onartzen. Orduan, ala eta guztiz ere abokatuak esan digu bereia saiatuko diala behaz korpusa eta medikuak 8 ordutik 8 ordura pasatzea, baina, bereia eskatuko dituztela, baina ez digutela inongo garantiarek ematen protokolo hori ezarriko ditu. Behaz korpusa odaitzen dara, ez? Bai. Eta atxiloketak, esan dira gure etxean goizeko ordubitan sartu dira. Timbrea bortizki jo dute, eta entzuten zen, pasilloan korrika egindoa zenean atea irekitzea, entzuten genuen Guardia Zibila ziala, eta atea irekitzeko, eta ireki dugu, eta batean 20 bat edo sartu dira etxean. Esan diegu umeak zeudela etxean, orduan niri esan diate hartzeko umeak, eta gela batean sartzeko beraiek. Hola egon naiz, 3 ordu laurden edo horrela, eta denbora guztian neukan Guardia Zibil bat, atean, guri zulatatzen. Orduan, 3 ordu laurden eta edo, esan didate registroa luze joko zuela, orduan, deitzeko seniden bati edo, neban imanun, aurra etxetikan atera. Naizpaidagi deitu diot, eta hori, aurra jantzi, eta irtera ere nahiko fuerte izan da, niretzat unmentzat batez ere. Zeuden jende pila bat zeon, batzut paisano zeuden, kaputxakin, beste batzut jantzita, eta pasilloan guztian zehar, gelatikan atera geanen, pasillo guztia, izango ditu 6 metro edo, zegoen dana beteta zegoen, eta han pasatu behar izan du deu, une bat besotan, eta bestia damenean hartuta, beraien artetikan. Ez espetakulo guzti hori pasau izan dutela, beldur guzti hori egunez lasera etxuratu zezaketen dian, ez? Hori da, gaina, bizitza normala egiten zuten pertsona ziala, gaina ordutegi finko batzu zituzten, mentzat kintiot, ordutegi finkoa zituzten, beti atxilotzeko errestasun guztia zituzten beste ordu betean. Eta jazta. Eta geroztikan, umeak atera dira, eta ni honeiz, gela batean sartuta, eta ez dut ikusi, ordu bitatikan goizeko eramat duten arte, 9 eta 4 edo horrela, 5 segunduko tarte batean edo horrela ikusi dut kintu. Eta zanimuz nola ikusi duzu, Iazio? Ikusi dut... ez dut ikusi hola ere, gure gelak ematen du komun bat, eta komunean zegoen miatzen eta horrela, eta ikusi du justu eskuburdinak eta zitula, eta, lasai itxuren hartu diot, baina, hori izango zen, ume hauen dikan etxan zuten, behirurak eta terdiak eta laurden. Geroztikan ez dut ikusi. Zuen kasuan, Eider, behar Tolosan lanpostuan txilute? Ordu berean etorri dira gure etxera, Tolosara eta gatxera, eta egitan. Baina beraie bazekiten di bakarrik negoela umeekin, orduan ez dira sartu bortizki, irakurri dira espaineretan. Irakurri diate zertara zetozen, mandiate horri bat, registroa indartzutela esanez, eta ez diate galdetu inakitaz, bazekite bakarrik ordu sartzen utzi dier, eta esan diate, nahi banu sanitarteko bat egitzeko, umeak ateratzeko, luzerako joango zalako registroa. Hoxe egin, ezpainetu diot, erderaz izaiteko esan diate mesedez, etorri da, berai fitxatu dute daitare, eta
umeak hartu, lo seko zeuden ez di enteratu, aizpa etorri da bitarte hortan ez di enteratu hor zeudela, orduan esnatu ditut, kostaz eta esnatzia, eta uste dut ez diala gehiagi enteratu. Ikusi dute jende asko zegoela etxean berrega, baina zitzaitu ditu momentu hortan harritu dian. Baina bai komentatu izgero aizpa, inek ikusi dutela portalean. Eta nahi izan dugu garren zibilak, etziala topatuko, umearekin, hori kontutan hartzen omen dute, eta inoiz izan dute olako egiten. Baina gero aizpakin hori zenean arratsaldean, ezurra zala Iñaki portalean zegoela, umeak etxezien. Eta hori, Iñaki torrera jordu bitertitan, eta zortzek arte. Nautzen di leheneko gala batean, nagaro besteran, segun beraiek zein prestatu ez duten, eta Iñaki erdian dala sala sukaldea dela bata, eta horreti dute, momentu batean ikusi dut, eta nahiko lasa iruditu zaizegoela. Baina momentu bat ikusi dut. Eta hortikan edatera, eta garaje jetxibia, una bilatzera, baina ez dute denbora asko. Egia esan ez dute zerren mugitu, honik ez daite zer ikusi, eta orduan berri zerretan osalgan dute furgoneta bilatzera. Beste ordu bete pasan dute, lasai herrian omentza den hor kanpuan, furgoneta, jendia ikusi zerbait zegoela.